baditugu, 2 boligrafo eta 3 kuaderno erosita, orain dugula 6,80 euro. Eta 5 boligrafo eta 4 kuaderno erosita, 13,2. Orduan izango dugu, boligrafo bakoitzak balio duela X euro, beraz, 2 euro. Eta kuadernoarena I, gehi 3I, da 6,80. Eta 5 boligrafo gehi 4 kuadernok balio dau 13,2. Bueno, sistema honetan egingo da erabili adibidez laburtzen metodoa. X-a desagertarazteko goikuak adibidez egingo dugu bidertu bider bost eta bekua bider minus bi. Orduan geratzen da 10x gehi 15i berdin hori bider bost da 29. Eta bestea minus 10x ken 8i berdin minus 26,4. Batzen ditugunean ekuazio biak, X-a desagertzen dira, geratzen da 15 ken 8 7i eta 29 ken 26,4 geratzen da 12,6. Orduan, iren balioa, hau da, kuaderno batek balio duena izango da 12,6 zati 7, hau da, 1,8 euro. Bueno, ba, I 1,8 bada, joko dugu, adibidez lehenengo ekuaziora, 2x gehi 3i berdin 7,8, algara etorri ekuazio horretara, honetara, ona, nahi dugun lekutara, Kasu honetan, edozein ekuazioetan aldo gordeztu. Saiatu bizarie beti topaten errazena edo. Bueno, I bada 1,8, ba 2x gehi 3 bider 1,8 berdin 7,8. Beraz, 2x gehi 5,4 berdin 7,8. Beraz, 2x izango da 7,8 ken 5,4. Hau da, 2,4. Orduan, X-a izango da 2,4 zati 2 berdin 1,2. Orduan, daukaguna da. Boligrafo batek balio duela 1,2 euro eta kuaderno batek balio duela 1,8 euro.